beti biltzen, zor kabliego. Dale, Jürgen, Raúl. Mucho, ya no lo ha visto ya. Cruzado, tirada y todo. Ongi etorri Urbietara, azkenengo jardunaldi ligakoa, bigarren bueltako azkenengo partidue. Gernike San Kubaten kontra. Aurrien dabizen bi talde borrokatzen. Gorko partidu gogorra izango da. Zelaize ondo ikusten da, euri apurtzu da Urbietan. Zirimiz, San Kubatek sare zentroa. Luze, Agustinek, Habana. Duengo Melie, San Kubatentzako. Guzko guzia inerrak parekatute dozetan da izen. Hone fase estatikoatan, importantien Gernikentzako. Hogeta mar metro bueltan Melie, lehenengo da partidukoa, San Kubatena, arbitroa dino listo Gastable, berriro forfetako. Bestekote zalein nazio, ikusten dutena, gaitxik Gernike dana, surten da.
Matias golpie hartu mala pasan partiduen buruen. Estabete egon biko jokatu bari. Bigarren Melie, repeti dute. Zanku baten baloie, Melie estable. Zanku baten baloie, Gatxisek atako deu. Gatxisek amarragaz. Ama dize, oso ondo, jokaldi politxe, Zanku batek. Goro oso ondo, plaketan. Gauz da Charlie. Zanku bat. 10 metro irabazi da ez. Ondo Simba. Zanku bat ataketan, amarra. 3/4 agaz, izkin, barrure ineo. Zanku bate baloie. Berrio delantero Kasbierrien. Metro bat irabazten. Oine 3/4 agaz berriro. Ondo Juan Andrés. Ondo Roque bebai, hor plakajien. Gernike ondo defendi duten. Ondo, Gernike defensa ona. Alban Zanku batena, Melie Gernikentzako eta bibarruen. Ikuste moduen neure fuerte datoz. Gernike ondo defensan. Bigarren Melie partidukoa, oingo batan Gernikentzako. Melie Gernikena, kapu sartu deu. Gernike baloie, kapu kostikoa. Lepoa topetan. 2 metro batzuk irabazten, 22 kanpora. Tutxe Zanku mantentzako. Hortiko lehenko Tutxe. Zanku batentzako dengo també. Melie eta Tutxe lehenko da, Zanku batentzako. Eurrien jokatu dabe, ondo Gernike saltetan hor, ostu egin deu. Bai, Gernikeko ostu deu. Ondo Simba. Gernike deko balaie. Kapo dina hor formetako ondo, ostiko basurtengo dela. Ostiko laburre geratu dako. Zanku batena baloie. Delantero Kasbierrien. Baloiek urten dugu hor. Golpe pite deu. Gerniken kontra. Fuera de juego egon dana, Gernike. Apalatera. Irun puntu ebile, Zanku bat. Moten dugu barriro doala. Ez? Hamo ametik moten dugu barriro doala, baina ez dugu sartu. Gernikek atako dugu eta hitzik. Bote prontoan. Bo. Prepareta ostiko da surtetako. Luzie, eskuetara, kontratakie dator eurena, beste ostiko bat. Bori berriro eskuetan, noketa bibarruen dau. Mark eskatu deu, ondo ikusitxe.
Beste ostiko bat. Oiniko gure bezala izen gauz. Ez dugu urtean, oiniko gure zela itxik. Beste tutz bat. Zanku baten alde. Oingo, ostu ingo, ja hori barrena, Ondo, Garnike. Ora baina, onda nire ustez. Ikusi deu, nire esan motxan duen hau, zerrek ez da ikusi. Beste mele bat, berdingen alde. Gaur mele asko gondo die, no, temporia esamenen urrietan. Berdikena, baloie, melie, geldi, oingo també. Inderra parekatutu dauz, Marto kurten dau, kapu gaz, kapu estika tapanetxe. Bo, baloie gaz. Berdikena, baloie. Berriro, Garnike baloie gaz. Kapu oingo també, ostiko luzier. Amarra baloie, beste ostiko bat. Eta Ibarruen, zogu lortxe gamentik urtutan. Presinio asko zanko batek. Beste tutz bat, ongo tanatxien. Gol. Marto sartu da hor, ondo Marto. Delantero kaso inbierrien, zango bat. Simba plakajien. Berriro delantero eka zango bat. Ondo Roque. Berriro delantero ekaz. Ondo Marto. Defensa gogor, Garnike. Ostikoa eskina da alia intxako, da kanpola zuzenien. Garnike intxako tutxe. Tutxe Garnike irabazi deu, Roque gaz, zabalien. Ondo Roque furto hor kontaktoan, ondo platetxie. Garnikena baloie. Ogeta Ibarruen, oinoko. Kapu Charlie gaz. Egin dudan baloie. Kapu deko, kapuk jaundureri. Estikoa, zelai osoeko korrentza jaundurek. Albi apoio azumetara. Ondo ikusi txoriostikoa, laburtxu geratu dako. Ondo Albi eta nuen egin izan. Gure zinaitzu lateko atxil, izin izan joan du. Ondo kapu hori ostikoa jaundureri. Eskina batera. Tutxe Garniken alde. Simba gaz, Maskal, baina tailan ari. Beluniko da hori solten joa, Kapu baloie, delantero gaz, Marto. Marto Pinarti pagutxe, metro bat irabazte ondo Marto.
Agustín. Gitxike, no, tranquilidad, Tenerique. Pase eskasa, Txarlik ondo, rekupereka. Ahí. Sankuaten kutxe. Sankuate baloie. Delante Lucas, nota Irán. Rainar pesketan. Ez. Korritxo kasmoa zurdun dabe. Amagostak, Navan, Apurren, Tangoni Adi. Uno Charlie. Hori kontrarraka. Ez. Tenie. Roque. Plaketan, Sinbagaz. Emotan, ostikoa zurduna emoten dugu. Emotan bai. Kapuri eskuetara. Kapu denpora guztize. Ez izan saludea, bai, urtein dugu. Nierrak urtein dugu, gai, no? Ostiko una, kapuna. 50-22, izango neke izan dela. Bai, 50-22 izan da, hori da, kutxe. Ondo, Agustinela zeurreko torretan, kutxe, mola. Este estructura como escuchan a Cartón, os gusto, veis no estoy dando bien. Es que ni nada, por ejemplo. Delante Lucas Bierdien. Vida Bier. Marto, Monchier. Capu Coñarín, Charlie Gas, Charlie Caldice. Alguien que es Jaime Aguilar, Jaime, que lo encuentra. Ostiko gatza hori matan, eskinan. Bil puntu sartzeko aukerie. Goa, eskapeinako. Bost eta huts, marka duen, arniko erretik. Eurek gure zelaitzen egon dien por asko, baina urten garen gure zelaitzik fulminante. Ostiko laburre. Ondo, Marto! Plakaji ahi, egon da, bentaja berninentzako. Hori igual txarteltzu izango da. Agustin, Kapu, zabaltzen. Ondo, aldi negatiboan sartzen. Ondo txarli ari garritzen irraka. Roque, ondo plakajien. Ondo albi horbe plakajien.
Zanku batarin jokatzen, 3/4 agaz, Barrure. Ondo Agustin, Andoni Gaz. Ondo Albi. Hori retenido izan da. Zanku bat hori organizetan bera delanteruek. Delanteruko jokatzen, Charlie plakajien, ondo. Beste ostiko bat, lepatoketan, Kapu dabot, Kapuk bogaz, ostikoa, kanpora. Ez arbitro ya estuako sakezentroko golpi egin da dena. Tutxe, zango baten alde, 22. erdinekoan. Ondo, Simba, ostuten hori baloie. Aman, pite da. Bele, zango baten alde. Bale, Gerniken alde, zanku baten alde, 22 barruen. Estable, Melie, zanku batena baloie. Amabize. Amabize amarragaz. Bi kontrabanda oso eskinan. Gantzea dugu. Euren txuti gatsa da, eskinen dau. Ondo da, Barrure gari. Bai, Bost eta zazpi. Bost, tiko luzie. Zanku batena baloie. Kampo ondagoela din arbitrak, gota ditik kampo. Ostikoa. Ondo, Albi Gaz. Gernikena baloie. Kapuk, Simba Gaz. Simba fuerte. Ondo Agustin, hori garbitzen. Habana, zanku batena.
Batute dauz. Denpori pasala ia Meliek endokina azten. Bernikena baloie. Arrekatu tendiara koinako. Kapu baloiegaz. Kapu gori, eskina daño, goro ez dago. Metro eskuela, Bernike. Postiko model, justo pareintxien, ondo Bernike tapone dugu beste bat. Bernikena baloie. Agustin, ondo Agustin deskarretan. Andoni baloiegaz. Andoni, bikontra bat. Asko dau. Andre, metro girazten. Andoni hori sakatzen bai. Baloi jauziako Bernikeri. Aban, bentajan dago zanku bat. Ostikoa. Hori barren dagoeneko. Bogin porie. Goro segaz. Kontratakien Bernike. Goro zagazeleretan, Albi gaz. Albi barrure. Lepotopetan Albi. Justo. Venía. Beste mele bat. Tengo da zanku baten alde. Estable Melie. Amarra, luze jokatzen. Andoni. Ostikoa zarin jokatu da. Albi dago. Albi bogaz. Ondo apoio akor, Bernike, Roque. Marto, baloi gaz. Binarkin plaketxie, onik ez da plake. Bernikena bai baloie. Kapu duen porieko, organizatako dana. Ostikoa, zanku bateri. Zaparrak urtene urbitan. Denanteko askokatzen, ondo Agustin. Ostikoa, ostikoa eskazada hori. Marko dagoen. No, Marko. No. Ondo, gure morrozkoak, gerrien. Bo lepatopetan ostikoa. Genia ostikoa ondo ikusitzen da. Zutoan lekutik dutxe. Zango baten alde. Zango baten dutxe. No, Bernike hor tutxek disputetan. Erantiu kason bierrien. Zreiari dizen baloie. Erantiu kas bierrien, ondo amarragaz, amarrak ostikoa, lepoa topetan. Ostiko oso hona da hori. Barruan, bai?
Euren amarra ondo txuteten da ikusten dugu, beti eskina daño baloia. Maite ondo zoaz, partidu ikusten? Bueno, Melie, zango baten alde, 30 metrora. Zango bate baloie. Batzizek amarragaz, amarragak jaun indeu, paseu. Nintzeu. Loto, peor lepoa da, euren amarra. Beste bi puntu, 5-14. Honek ez da parkatzen. Estiko ona. Atzen txaloi baloie. Ríos, plakebidako. Itxartela izan, seguramente. Ventajan zango bat. Amarra, estiko luzie. Se está echando. Herriken tutxa. Euren zela izen. Hemen jokatu bigo euren zela izen. Bostute zango bat. Gernikeko, Papu txarligaz. Txarli marko bat, marko metro bat txarligaz. Txarli. Papu, bo. Mani fuerte. Gernike baloie, Gernike Kasberrin, Roque. No, Roque, hori garbitzen. Papu, Bo Browell, lepo topetan. Adan, Gernikena.
Zelaiar dizen, Melie. Zankuatena baloie inorra parekatuko deneko. Zankuat, tristartu zan jokatzen, lepotoketan. Zena ez, ez da estopen egon, pikara? No, ez da guna hori onan orkesketan. Juan Andrés. Metro askoira hasi da Zankuatekoak. Pase estadi bat ondo jokatzen dago, Gutxo, garniken alde. No, Agustín, tenemos plataforman. Agustín no cuando vaya. ¡Urten! ¡Urten! Birren, Zankuat, oin 3/4 agaz, gisa hori kanpoan. Estiko zona hori be. Zondo, txukurren dugu horrekamarra. Gutxo garriken aldea gota barruen. Justu. Garrikena. Mele, Zankuat entzako. Min hartu eta gonda Zankuateko bat, gope epaita gonda. Bele, Zankuaten txako. Zankuatena baloie, Melie parekatute. Amarra, mabizegaz. Metro asko irabazten da zuen fase espotikoetan. Hori baloi kanpoan da. Zankua delanteriutaz. Kairan, plakajien. Berriro delanteriutaz. No, Marto. Berriro delanteriutaz. Raúl, no, plakajien. Hori baloia egin da, kontrarraka, gardikena hori baloia. Golpe, kotetan. Boten dizela. Kontrarraka ja golpe zema da.
Mucho peligroso dado. Con Marco. No, garnik hori tutxea importantia ostuten. Bo. Garruna hori baloie. Amarrak. Tropa botako deu. Bota deu. Gabarrule. Bibidean amarra deu botako daula dropa, azkenin bota deu. Bugarrekin. Da beste 3 puntu. 5 eta 17. Venga, Carlos, venga, Butille, venga. Bo, estiko da luze. Eke da taira, almor la kanjia. Nota etxe kanpo da. Vamos, venga, vamos. Izquierda. Bakari. Bo, Papu bas. Papu. Aparan berra. Bo, baloie. Bo. Papu. Txatxa. Papu mantentzen egole. Txarri eltzen gara. Carlos, arma. Tranquilo, paciencia vos. Paciencia. Ondo platetxe hori jaun Andreseri. Paciencia. Papu, bogaz. Venga, Mutillo, base, Roquechu, base, dale. Batxua lehenengo zatize.
Ahora está por el otro canal. ¿No? Bye. A ver. Badby. Bye. Badby, oin. Badby, oin. Badby. Me estoy acercando el micro, ¿eh? Badby. Ez, bai, entzuten da. Bai, hobeto lan. Venga, ba, lan ingo probie. Bai. Bai. Bigarren zati zena aldatu ditut eta listo.
Bueno, bueltan gauz, bigarren zati zen. Gernike 5, San Cugat 17. Ipini hor txatienia oino beto entzuten badan streaming, aldaketa bat ingut, da ia ondo beto entzuten bazuen. San Cugatek moten dugu ez dela egin aldaketarik. Gerniken partetik holan ikusten nagaitxip emoten dugu hasikerako 15 dagoela. Bitaldiek oinoko aldaketarik egin barik. Lehengo zatize gogorra izen da. Bigarren zatize horren itxuri deko. Gernikek buelti momitxo marka nahi eri. Gernikek sake zentroa. Arbitroa ez da gizeri begira ben. Dana ondo, ostikoa. Marto bile. Ondo, Marto. San Cugat, baloiega, sojeta ditxe kanpo. Delantero Kasbierrien. Ondo, Agustín Dandoni, plakajien. Amarra 15 dagaz. 15 eskinaino, galeraino, Jairo Andres dagoan. Oino gaurek baloie, San Cugat, baloiegaz. Delantero Kasbierrien, San Cugat, bosta. Brauel, plakajien. Ostikoa zurtetako prest, hemen behatzize. Gernike baloiegaz. Albi behatzi muduen oin. Albi Marto gaz. Marto metro batzuk irabazten. Kapu Andoni gaz. Andoni delantero muduen, danetako balizone mutiek. Bo atzera, lepoa, Charlie barrurantza. Ventaja Gerniken alde. Kapu gol, ai! Ventaji de Gerniken alde. Kanpora, ondo. Tutxe Gerniken alde. Bosteko Tutxe Gernikek. Eurrien, Agustin, ondo. Kapu gaz. Kapu. Roke, zuzen, ondo. Andoni, joko aldatzen. Plakaje hona, bin hartien intxie. Kapu, berrio delantorokaz, Marto, Simbari, plakaje itxela. Gernikena baloie. Bo Andoni gaz. Andoni bakarri dau. Denpori itxe Andoni, ondo. Browell. Kapu bogaz. Simba. Ventajan Gernike. Sos el paseador, ez dugu ikusi.
Arbitroa Sanku bateko kapitaina ez da euren hiruagaz, edo hiru da kapitaina ez dakit, txartel hori ze, ez dakit ze pase dan, baina txartel hori ze. Horrakien zozerik egon da. Golpe, Gerniken alde. Bodeko denporia ostiko on bat ipintzeko. Oso ostiko ona hori. Oso ostiko ona. 5 metro ora. Hau da, Gerniken momentu edao. Puntuka zurten bide ametik. 3, 5 edo 7, baina puntuek. Horretako lehen gaututxeira ezin bide. Da, berbaitxiarren, galdu tutxe. Dorroke hor, plakajien. Amarra, no de peligro deko. Kapu, ondo mantentzen baloia barruen. Goros baloia niegaz. Albi, kamisetan. Zer? Zer pite, de? Venga, Albi, venga, vai, venga. Ez da ginik zer pite gain? Bueno, da lakoa. Sanku baten baloie. Gernike jokalei bat gehiagoaz. Oin aprobetxe bide momentua. Hau meli irabazi da bat gitxiau dauz. Ba ez, eurina baloie. Amarra, kainona zuen montxo. Albiri. Albi kontratakien. Bo. Ondo ikusitxe kapu, ostikoa gorroz bile. Marto, ondo Marto. Ondo hori pesken bida. No. Venga, tío, bota indaladinho. Tutxe, Sanku baten alde. Hor presione bida. Ondo, Gernike, aban. Melie, Gernikena. Ontxe da momentuen. Melie, Gernikena. Oin sakatu bida, da ventaja datara. Segidu. Ventaja, oin. Kapu baloie. Charlie kapugaz. Kapu luze. Aban. Golpera gatoz.
Beste mele bat. Beste ventaja bat atara arte hortxe sakatzen. Kapu, sartu deu. Bernike, baloiegaz. Segidu sakatzen. Hori altxeta da, hori ventaja izen bidea ja. Harina hori izen bidea ventaja. Beste golpe bat, zenba golpeen bidea ez ba. Beste mele bat, hori da. Beste txartel bat atera arte. Jabengo eta nien baten materia eta biko txo, irugarrena segiduen. Irabazte man baloia, lehen baten. Melie, Bernike. Kapu, sartu deu. Bernike baloiegaz. ¡Tarjeta! Barra, kostikona. Kutxe, zanku batena. Delanterukas, Kairan. Ondo. Roque, metro girazte. Charlie bas, ondo Charlie. Arin, Kapu. Kapu, bo. Bo gestinaino, Jandre. Bernike bi aldaketa. Roque kanpora. Da. Bestie. Kapu. Roque da Kapu. Ez dakit nortzu sartu izan. Kapde bat. Bestie. Bestie ez dut ikusten hor da. Delanteru bet, ez dakit nor sartu den. Zankua, Melien, baloie. Ondo, hor, Gernike, sortzize gelditzen. Ustikoa. Hori ezin da itxi botetan hor. Tutxe Gernikena.
Harin jokatu hor batagaz. Delanteruekaz, Marto. Plakaje hona Martori. Jaundre, baloiegaz. Kostikoa, Jaundre, kostiko nadari. Andoni, Bille. Andoni. No, Rainar, Agustín, baloiegaz. Marto. Bastan Marto, erratu. Andre, Bo, Barrure. San Cugatena baloia, hori retenido! ¡Retenido! ¿Cómo? Una sartun da. Tutxe, San Cugaten alde. San Cugat. Ondo Marto, plakajien. San Cugat, amarra. Delanteruekaz. Ondo Unaz. Kapde, ondo kapde. Delanteruek, ondo Agustín, Unaz. Amarra, Barrure. Aban, berdin gentzako. San Cugate bi aldaketa, bata eta bosta kanpora. Meli estable. Bo, Andonigaz. Bernike baloie. Simba. No Simba. Bo, ustikoa, altu. Bairan, Bille. Aban. ¿Cómo? ¿Cuándo tienes que gritar? Melie, hemen gure aurrien dekogu.
Berdinkena baloie. Bo Txarligaz. Txarlig Andoniri, Andoni metroak. Hau da, Arine. Albi, ondo. Andre, Simba. Ondo plaketen dago hone, zanku batekoak. Ondo unaz hor. Browell, Tairan. No, Rainar, segitzen hartu den hori baloie. Marto. Kabde. Bo. Simba, Charlie. No, gandike metroak irabazten. Golpe Gerniken alde. Tutxe Gerniken alde. Aurrien Tutxe, irabazitxe, mola dago hor. Ventaja Gerniken alde. Delanteru Bierrien. Tutxe Gerniken alde. Atxien, ondo irabazitxe. Mola. Mola, formetan delanteruek. Zanku bat defendi duten. Charlie, baloiegaz. No, Albi, garbitzen hori. Simba. No, Andoni apoietan. Unaz. No, Unaz, fuerte hor. ¡Se tira! No, Simba, hor karreran. Tairan. Rainar, barkatu. No, Andoni. Agustín. Delantero, Bierrien. Browell. Bo. Entxegue, ondo. Sufri dute baina heldu da Albi. Beste 5 puntu. 10-17.
Gernikek aldaketie, Intxausti sartu da, Charlie urten da. Ustiko gatza da, hau. Palo ari, Montxo. Penie. 10 eta 17. Sikona, Marrana. Delanterueka, Simba. ¡Está de rodilla! ¡Está en el suelo! ¡Vamos! ¡Está de rodilla! Bravo, ikusten godo dormina hartunde. Aldaketia Brauelek. Melie, zanku batena. Estable, Melie. Behatzizek amarragaz. Amarrak amabize, amarra, berriro. Hemen peligro dator. No, kapde. ¡Fortunas! No, unaz, hainketara. Metroak irabazten zanku bat. Amarra, uneko peligroa, ustikoa. ¡Se va derecho! ¡Se va derecho! Tutxe Gerniken alde. Unaz egaz, ondo unaz. Aban, Gernikena.
Beste mele bat, zangu batentzat, peligroso hau. No, Gernike, aban. Leku berdin emelie, hain guatan Gernike entzako. Melie, Gernikena. Andoni, baloiegaz. Jokatzen urten den Gernike valiente, Albi. Albi Goroseri. Goros eskapeu. Delantero Kasoin. Plakaje ona. Bo. Unas. No, Unas. No. No, Marto. Zabde. Rainar ostikoa, barrurantza. Rainar, ai! Ostikoa amabostak, Goros dauan. Kontrataki berriro. Albigaz. Zaki, se pasean. Golpe Gernikentzako. Dutxege, ostiko ona. Gernike beste bi aldaketa, Tairan Rainar, kanpora. Da sartu die Eder. Abestie... Ez dut ikusten bestia. Bueno, Tutxe, Gernike, Zinbak, ondo irabazitxe, hola, ondo, atara indeu, Agus, Agustin karreran. Unas, fuerte hor, Unas. Bo. Goros. Goros Albigaz, eskina daño, Kalde barrure. Unas. Ondo, Agustin. Aban, zanku batena, Melie Gernikentzako.
Melea, gertik entzako. 5 metrora gauzoa. Río, Melie. Beste mele bat, berriro. Maloia Gernikek. Andre. ¡Amarilla! Bueno. Arbitra, golpe... Aman pite dugu, enbe golpe. Golpe pitekoan txartelo izango zen. Beste mele bat. Andoni. Andoni metroak irabazten. Agustín. Lakaje fuertie. Oin gehiago gara. Ondo, Bernike. Amabost eta 17. Venga, segui. Importante da hostikoa. Ona hori. Amazazpi. Hostiko zona. Bost minutxo falteko die oinoko.
Amarra, ostikoa. Gernike, baloie. Ostikoa. Delanteruek, San Cugat. Amarra, berriro delanteruekaz. San Cugat, delanteruekaz. Berriro delanteruekaz. Muy buena impresionabilidad. Venga, Gasti, kantzeratzen da, venga! Delanteruek, Amarra, delanteruekaz. Ondo, Gernike, Habana. Venga, Albi! Venga, Eltsa! Melia, Gerniken alde. Melia, Gernikena. ¡El tiempo! Melia, Gerniken alde. Bata dugu Gernikek aldago moduen. Bo, baloi egaz. Ondo unaz, metroak irabazten. Osturtzi. Dosima, plakajien. Amarra, ostikoa. Boda, bot. Simba. Gernike, baloi egaz. Venga! ¿Cómo encima? Ondo, plaketxie. Amaitxu da partidue, empate, 17-17. Partidu gogorra,
Zela izen ikusten muen da lurrien, bueno, asko errementeta. Benie baina empate. Urrengo daten gauz bueltan. Da, horize.